Xori Lepotik Elizondara oinez joanen gara, Bertiz Natur Parkea ezagutuko dugu, Legasan, Narbarte eta Oieregi bisitatuko ditugu. Bueno, hementxe aurkitzen gara, gaurko etapa honetan, momentu honetan aurkitzen gara Urtsumiatxako lepoan, Xori Lepotikan etorri gara, Xori Lepo atzean utzi dugu guantxe bertan, eta bueno, pues, gaurko etapa honetan duguna da 21 kilometroko etapa guztira, Xori Lepotik hasita Elizondon sartuko gara, Etxalarko ingurua eta gero ja sartuko gara Baztaneko baiara aldera. Atzean uzten dugu Etxalarreko ingurua, Bortziriak, hegoaldera arrautuko dugu Bertiz eta gero Orabideako baiara, Baztan izango dela. Eta bueno, pues, iparraldean Zugarramurdi, orduan ikusten duzuen bezala hemen segitzen dugu muga honetan. Eta bertzerikan gabe, guantxe bertan hemendikan hegoalderuntz hartuta joango gara Eskisaroi zonaldera, eta han bertze erreferentzi gune bat arrautuko dugu hor ja berriro bertze GR markak eta aurkitu bitarte. Bueno, pues hemendikan ja abituko gara ja Eskisaroi eta Bagordi aldera, hasi que bertzerikan gabe, makila motxila hartu eta baguzi harat aldera. Bueno, pues ya está, hemen gaude, justo gelditu gara zonalde honetan, Baztanen ja sartu gara momentu honetan, eta bueno, pues, aipatzeko bezala, hemen onduan aurkitzen dugu mendi bezala, hor aurkituko dugu Legate eta Aizkolegi mendiak, eta gero hemen Bielin edo Atzin Aitxuri edo Peñaplata mendia, eta Peñaplata edo Aitxuri mendiakin batera natur babesgunea dugu, zonalde hau, eta bueno, pues, hemendikan bertzerikan gabe hartuko dugu ja Bagordi eta Eskisaroi ingurura, eta denborikan galdu gabe, pues, segitu behar dugu antzinera. Kaixo, gaurkoan Bertizeko lurretan barna ibiliko gara. Bertizaranean kokatua dagoen parke natural honen ezaugarriak ezagutzeko asmoz. Honen baitan markatutako ibilbide desberdinak egin daitezke, eta hauek Nafarroako baso zahar adierazgarrienetariko baten aberastasuna ikusteko aukera emango digute.
2000 hektaria inguruko zabalera izanik, hemengo mendimagalak Pagadiz eta Aristiz estaliak agertzen dira, Aizkolegiko kaskora iritsi arte, hau baita Bertizeko punturik garaiena. Babesgune hau, 1984 urtean Parke Naturala izendatu zen, eta Natura 2000 sarearen parte da kontserbazio berezirako eremu gisa. Bertizeko parkera etorri gara eta gaurkoan Nerea Marizkornarekin elkartu gara, berari galderatxo batzuk egingo dizkiogu, hemengo lankidea da eta naturgune honen inguruko galderaz gain, hemen egiten diren heziketa programako informazioa ere jasoko dugu. Kaixo, zer moduz? Ongi, zuek ere? Oso ongi, bai. Bertizeko parkean lan egiten duzu, denbora luzez ibili zara hemen? Bai, urte batzuk badira, 2000 urtean hasi nintzen, kontratatu ninduten, eta 2 urtez kontratatu gisa aritu ondoren, 2002 hasi ginen, enpresa txiki bat osatu genuen, hemengo 4 lankidek, eta Bertizko erabilpen publikoaren kudeaketa eramaten dugu geroztik. Oso ongi. Orduan, kudeaketa hontaz gain ere, aipatu dugun bezala, hezkuntza programa ere sartuko litzateke honen barruan. Hori da, erabilpen publikoari dagokionez, parkean garatzen diren bai bisita eta bai bestelako jarduera hezkuntzarekin zerikusia duten jarduerak ere guk kudeatzen ditugu bai. Orduan, hau kudeatzeko, supozut, natur interpretazio zentro bat edukiko duzuela, hori izango da puntua edo gunea, eta hortik atera egiten zarete parkean zehar bisitak egitera, edo nola egiten duzue? Bai, Bertizko parkeak 2 zati ditu nagusiki, bat baso bat da, baso zahar bat, pagoez osatutakoa gehien bat, eta gero badago lorategi historiko-artistiko txiki bat, eta hori azkeneko Bertizek historia oso berezia izan du, eta azkeneko jabeek eraikitako txoko berezi bat da. Eta lorategi horretan kokatzen dira parkeko erakusketak, eta zuk aipatu duzun bezala, naturaren azalpen zentroa. Orduan hor jarduera batzuk garatzen ditugu, orokorrean mundu guztiarentzako, lorategian zentratzen dira, eta bisita gidatuak deitzen ditugu, eta aukera izaten da lorategia bisitatzeko eta erakusketak bisitatzeko. Eta, esan dugun bezala, horretaz gain orduan ere, badaukazue basoan zehar irteteko aukera. Hori da, eta hori izango litzateke ingurugiro hezkuntzarekin kokatzen edo lotzen diren jarduerak izango lirateke. Eskolantzako goratzen ditugu, espezifikoagoak izaten aldira baso zaintza edo horrelako moduloetatik etortzen diren ikasleentzako, adinez ere helduagoak direnak, eta gero aurrezkuntzatik hasita eta DBH-eraino ere, basoan barna ematen ditugu egiten ditugu zenbait jarduera eta ibilbide ezberdinak Bertizko baloreak ezagutzeko.
Eta hoien artean, batzuz gehienak inguru giroarekin lotuta, zeintzuk aipatuko zenituzke, ze balore saiatzen zarete zabaltzen? Bale, 3 ardatz izaten ditugu, eta eskolak ere badu eskumena edo badu aukera guri eskatzeko gai batean gehiago zentratu nahi balu, adibidez, landaretza dela, ez? Eskola batzuk esaten dute, maila honetan, 5. mailan, landaretzarekin ari gara, haizu, inporta zaizu, eta orduan, horretan gehiago zentratzen dugu bisita, baina ardatz bezala, izango lirateke lehenengoa bertiz baso zahar bat dela, eta horrek elementu berezi batzuk dituela esan nahi du basoan, egurrila asko dago, eta horrekin lotutako landaretza eta fauna berezia. Hori alde batetik, bestetik hemengo landaretza ezagunena edo ezagunena baino tipikoena, eta hori izango litzateke pagadia, ariztia ezagutzea, eta horiekin batera dauden beste landareak, eta gero bertizko erabilpen historikoak, hau da, ez bertizen bakarrik, baizik eta gure basoetan eman izan diren erabilpen ezberdinak, ikatzarena, kisulabea egitea, edo gaztainaren inguruan izaten ziren, baserriko bizia ere eskolei eta aurrei ezagutzera ematea. Hori ere garrantzitsua, gaur egun baso babestu bat dugu, eta erabilpenak bestelakoak dira, baina aurreko garaietan, beste baso guztietan bezala, bizitza oso elkar banatua edo lotua zegoen basoarekin, eta hori erakusten saiatzen gara. Baliobide natural bat zen azken finean. Hori da. Eta aipatu duzun, esan duzu, oso baso zarra dela, berezitasuna handia dagoela, fauna eta landaretzaren inguruan, ze nolako animaliak aurkituko ditugu baso zar edo egurrei honen inguruan? Begira, duela gutxi aipatu ziguten formakuntza batzuk jasotzen ditugu, ia urtero saiatzen gara formakuntza ezberdinak jasotzen, eta definizio bat entzun genuen bertizi buruz eta asko gustatu zitzaidan, eta nik geroztik horrela izendatzen dut, da baso bat dela, baina bizi ziklo osoa duen baso bat da. Hau da, hemen zuhaitza jaiotzen da, handitzen da, ugaltzen da, zahartzen da eta hil egiten da. Orduan, horrek eragiten duena da, esan dizudan bezala, landaretza eta fauna berezia izatea. Faunarekin batez ere, okilak izango genituzke horren adierazbide. Penintsula Iberiar osoan aurkitzen diren 7 espeziak bertizen bizi dira. 7 okil mota desberdin topatuko ditugu bertizeko basoetan. Ezaguratsuena edo bat aipatuko diguzu? Begira, handiena, aipatzeko eta berezia da, okil beltza dugu, horrelako txori bat da, handia, kozkorra. Ikustea ez da bisitariak etortzen direnean, eskolekin abiatzen garenean basora ez dugu normalean, ez da ikusten, baina entzutea erresa izaten da, eta beraien arrastoak ere enborretan zuloiek ikustea ere adierazgarria eta ikusgarria izaten da. Zergatik dira hain garrantzitsuak, animali hauek estuki lotuak daudelako egurrilarekin. Bestelako basoetan 7 espezie horietatik batzuk arruntagoak dira eta beste baso batzuetan aurkitzen ditugu, baina hor badira 2-3 espezie estuki lotua daudena baso zaharrekin, eta horrek adierazten du bertizen ezaugarririk importantena. Gaurko saioan, Bertizaranako herriak ezagutuko ditugu. Legasa, Narbarte, Oieregi. Legasan, Santa Leokadia ermita edo baseliza aurkitzen dugu.
Bertizarana, Baztan bidasoako zonaldeko bihotzan kokatuta dago, alde batetik daukagu Baztan bidasoa ibaia, baita Bertizeko naturguneare, eta hementxe nire gibelean, nire atzekaldean, ikus dezakegu Legasako herria. Oraintxe bertan, Narbarteko herrian gaude, eta hemengo etxeetan, ikus dezakegu etxe gehienetan, Bertizko armarria. Bertizko armarrian, sirena bat dago, gaur egun ja lamiarekin lotzen dugu, sirena edo emakume hau arrain puztena daukanak, esku batean dauka orratza eta bertzean ispilua.
Eta batzut orduan beraien elikadura enborri joietan topatuko dutela. Horixe da, hor dago lotura. Bestelako enborretan ez da beraiek behar duten bai etxea eraikitzeko eta bai elikagaiak aurkitzeko ez da hain egokia, eta Bertizek eskaintzen duena egokia da beraientzako. Orduan egokiak dira hemengo izarrak. Bai, gero badira ere ornogabe batzuk, Rosalia Alpina eta bestelako ornogabe batzuk, gure begietara behar bada, ez dakit, ez ditugu ikusten eta ez dira inbeste apreziatzen, baina oso garrantzitsuak direnak, eta zorionez Bertizen bizi aldirenak. Berriro ere lotuta ziklo horrekin, suposatzen dut. Biziaren zikloa eta Bertizen itxi egiten da, eta hori zorionekoa da hori. Eta animali hauetaz gain, suposatzen ere basoko animaliak ere izango direla inguruan. Bai, batez ere horrelako basoak aberatsak izaten dira ugaztunetan, bai ugaztuen handietan eta bai txikietan. Ugaztuen handietan orkatza, oreina, basurdea, azeria, azkonarra, olakoak. Eta ja txikiagoetan bestelako espezieak, katagorriak, musarrak, horrelako animaliak ere aurkitzen aldira, eta horiek arruntak dira. Esan nahi dute, ikustea, jende asko ere Bertizera hurbiltzen denean, aipatzen du, animaliak ikusiko alditut. Ikustea ez da hain erresa, gehienak ere gautiarrak direlako eta gauez mugitzen direlako, baina beraien arrastoak, detektibearen pixka bat eginez gero, arrastoak ikusirik asmatzen aldugu ze animali bizi diren. Arrastoekin batzut oinen aztarnak izango dira nagusi? Hoixe, bai, kakak, oinen aztarnak, elikagaien ondarrak ere, aurkituta, kalparra, ilea ere, dena pistak izaten dira. Misterioz betetako etxe edo bizitokia dugu hemen orduan. Oso ongi. Hau gehien bat heziketa programa, eskola heziketa programarekin lotuta edo egiten duzue, baina baralda aukera ikasleak ez garen ontzat ona etortzeko, ona hurbiltzeko eta informazio guztia hau jasotzeko. Bai, badago. Beti ere gomendatzen duguna da, aldez aurretik web orria edo Facebooka ere badago, eta horiek bizitatzen baldin badira, informazio eguneratua jasotzen alda, eta behin parkera iritsita, informazio edo harrera etxolara hurbiltzea, aparkalekutik hurbil duguna, eta hor mapa eskaintzen da, mapan ditugu ibilbide guztiak eta beharrezko informazio ematen duen sostengua da, eta gero bestetik lorategiari buruzko informazioa. Bisitari bat etortzen denean, basoa bere kabuz bisitatzeko aukera du, eta horregatik dago dena seinalizatua eta dena markatua, arazorik gabe bisitatu ahal izateko, luzera eta ibilbide ezberdinak eskaintzen ditugu, eta ja modu gidatu batean bisitatu nahi baldin bada, bisitak mugatzen dira lorategira, lorategi historikoan, baina lorategia bakarrik lorategiaren ezagutza bakarrik ez eramateko, Naturaren Azalpen Zentroa, zuk aipatu duzun bezala, ikustentzunezkoa dugu eta basoari buruzko informazioa eta irudiak ematen ditu, eta gero Bertizko maketare bisitatzen dugu. Guretzako oso garrantzitsua baita Bertizko basoaren baloreak jendeari ezagutzera ematea. Oso ongi. Mila esker eman diguzune informazio guztiagatik, benetan interesgarria. Nahi duzuen arte, hemen urte guztian zabalik egoten gara, eta pres gainera nahi duen guztia hartzeko eta berarekin gozatzeko. Primeran. Berez, turismo bulegoa, noait ere, Baztan bidasoa zonaldeko bihotzan gaude, hemen daukagu, hemen aintzinean daukagu Bertizko lorategia, baita Malerrekako eta Bertizaraneko Baztango herriak ere hemen hurbil ditugu. Eta, orduan, hemen turismo bulegoan, ze lur eremua edo geografikoki, ze eremua estatzen duzu, Guk informatzen dugu, Baztan bidasoari buruz, Bertizarana, gero Baztan, Malerreka, Bortziriak eta baita Xaretako zonaldea. Zubizugarramurdi eta baita Sara eta Ainoari buruz. Eta hemen batez ere, inguru honetan, daukagu olako ondare naturala, batez ere hemen Bertizko naturgunea hemen dagoelako, berez parke naturala da. Baina gero baita ere, hemengo herrietan, hemengo mendietan, hemengo zokoetan,
Honat etortzen diren turistak, ze eskatzen dute, edo zer da beraiek ikusi nahi dutena, edo ze esperientziak nahi dituzte? Bueno, a ber, gehiengoak etortzen dire, hori, zuk erran duzun moduan, naturarengatik, kolorengatik, berdea, lasaitasuna bilatzen dute, baina, bueno, orokorrean onat etortzen direlikan gehiengoak zonalde guztia azaltzeko, eskatzen dizute. Batzuk bakarrik Bertiz bisitatzera aldu dire, naturparkea, baina beste guztia, hori, esplikazia zu, egon bar naiz 4 egun, aste bat, azaldu pixka zonaldea. Bino, gehiengoak natura, lasaitasuna, hori, bai, orokorrean, bai. Eta adibidez, ze gauzak edo, ze lekuak edo baitugu hemen bisitatzeko? Pil bat. Bertizko naturparkea, hasita. Gero, bastanen badira leku hauniz, gainera, azkenean jendeak gehien ezagutzen duena, hori bastan da, Elizondo hori da, la joya de la coronado, ezagutzen dute pil bat. Xorroxin ere oso ezaguna da, eta guk ere azaltzen diegu. Amaiur, Zugarramurdiko lezeak, Urdazubiko lezeak, gero Malerrekan hor ditugu Leurtzako urtegiak, leku polita bai eta babestu ere bai. Eta gero, Bortziretan gehiago herriak, Lesaka, Bera, Txalar, herriak ikustea, Eta zehazki hemen, Bertizaranan, baitugu ere herriskak, baitugu ere zokoak, eta noskire daukagu hemen Bertizko lorategia, jauregia, eta gero azkenean baita mendia. Bai, hori da, hemen euneko, ez dakit ze zifrara, jende bastantek eskatzen du Bertizeri buruzko informazio. Azkenin onata llegatzen dire, eta lehenbiziko leku harrapatzen dutena turismo bulegoa da, orduan haunitzek hori parkea bizitatu nahi dute, batez ere lorategia, orain badago gainera Javier Zigaren erakusketa, abuztuako 20 arte egonen dela, eta horrek pila bai jende ekarri du baitere hemengoa, zonaldekoa, Iruñakoa, ez bakarrik turistak, baina bai, hori, lorategia bizitatzera nik uste jende guztia etortzen dela, Gainera, turismo bulegoa, ibai ertzean dago, hemen daukagu bastan bidasoa ibaia, eta ikusi ditut olako kanoa batzuk eta bar, orduan baita ere hemen aktibitateak egiten dira. Bai, hemen daukagu justo hemen ondoan BKZ-tako enpresa, beraiek hori piragua, raftingak, eta gero dituzte bi aventura parkea zonaldean, hemen Bertiz Aventura Park, Narbarten, eta gero Bastan Aventura Park Elizondon, eta gero ere badago igantzitarantz-artean, horre Bortziritan, Irisarrilan, pixkat hori ere, turismo aktiboa edo tirolina, biziak, pixkat rollo hori, Dentik han badugu. Denetik. Mi esker. Bale, zorratik. Bale, aio. Ya está, aietu gara, hemen gaude Bagordiko lepora aietu gara, ja daramakigu 16 bat kilometro Xorilepotik ateri garenetikan, eta aipatzeko pixko bat egin dugunagatik aietu gara Xorilepotik Eskisaroiko lepora aietu gara, Orabideako zonaldea ezagutu dugu, aipatzekoa da ere bai Orabidean bertan daukagula leku, aipatzeko leku bat, aipagarria den leku bat, dela Infernuko errota, errota nahiko bedexia, jauzi baten azpian dago errota, eta bisitatzeko eta pixkot izautzeko ere bai, leku gomendagarria da, pixko bat bidetikan kanpo dago, baina ez da inbertze ez dare separatzen,
eta bueno, pues jazta, hemen ja bazta, ja Elizondo hor betin ja gelditzen zaigu 5 kilometro eskas, eta gaurko etapa bukatzeko, pues ja gelditzen zaiguna malla beti izango litzateke, eta denborikan galdu gabe ja hartu eta beti abituko gara, eta ja despedituko gara dena zuek guztietaz. Bueno, pues jazta, haietu gara, hemen gaude Elizondon, ikusten duzuen bezala, Xorilepo Elizondo 21 kilometro erran dugun bezala, más o menos 5 ordu terdi geldialdikin, desansatuz, eta bueno, pues ibilaldia nahiko gora bera handitzekin, polita aldi berian, bistak paregabeak, iparraldea, Bortziri, Baztan, polita, ez? Eta, bueno, pues, hemendikan antzinera nire agurra, nire despedida, hemendikan antzinera lekukoa Arkaitzek hartuko du, eta bertzerikan gabe nik disfrutatuten bezala espero zuek ere bai disfrutatu izanaz, eta mendian ikusiko dugu elkar, eta erran bezala bertzerik gabe, hurren arte, eta eskerrik asko denei, nirekin ibilbide guzti hau egiteagatik, eta erran bezala espero disfrutatu izana eta ikusiko gara hor barna, mendien albalin bada. Gero arte eta ongi segi.
Bertizeko azaleraren gehiengoa basoa izanik, inguru girontako animaliak izango dira nagusi. Ugaztunen artean, tamaina txikikoak diren trikuak eta urtsintxak aurkituko ditugu, eta hauekin batera, oreinak, basurdeak eta basakatuak ere egongo dira. Adineko basoan gaudelaren adierazle diren baso saguzar espezie desberdinak biziko dira hemen, eta modu berean, zurrilaz elikatzen diren ornogabeak ere topatuko ditugu. Baina animali guztien artean, okilak dira Bertizeko biztanlerik aipagarrienak. Babesgune hau Nafarroan dauden 7 okil espezien bizitokia delako. Hemengo pagadi eta ariztiak okil txikia, ertaina, handia, okil beltza, berdea, lepitzulia eta okil gibelnabarraren aterpea izango dira hain zuzen ere. Bertizeko Parke Naturalean zuhaitz mota desberdinak ditugu. Adibidez, altzak, karitzak, pagoak eta gaztainondoak daude. Hauen artean pagadiak dira azalera gehien hartzen dutenak, eta lurzoru lehorreko leku batzuetan aipatutako zuhaitzez gain, ametzak ere aurkituko ditugu. Guzti hauek ikatza eta egurra egiteko erabiltzen ziren aintzinean, basoa baliabide natural iturri aberatsa izan ohi delako, eta hemen atzean ditugun txondor hauek praktika hauen erakusle dira. Honekin batera, Bertizeko beste aprobetxamendu nagusietako bat abeltzaintza izan da, eta ondorioz, basoa ez dugun zonaldeetan, bazkalekuak eta larre irekiak topatuko ditugu. Bertizetik agurtzeko momentua iritsi da, eta horretarako Nafarroako monumentu natural ezagunetariko batetara hurbildu gara, Bertizeko zedrora. Zuhaitz hau Libanoko zedro bat da, eta duela mendebete landatua izan zen lurra hauetan. Datu interesgarri honekin uzten zaituztegu, hurrengora arte. Turismo bulegoan, baita daukagu hemen dendatxo bat, eta hemen dugu Itziar Mielgo. Berez, dendatxo hau, dendan aurkitzen ditugun gauzak dira bertako artesagoak egindako gauzak. Bai. Ditugu belarritakoak, txalapartak, kaikuak, liburuak ere zonaldeari buruz, sorginkeria, etnografia eta gero batez ere zurlanak. Eta hau elkarte batek eramaten du, ezta? Bai, Bastan Bidasoako turismo elkargoa. Eta orduan hor, elkargoan sartuta zaudete bertako artesagoak, eta orduan aprobetxatzen duzu baita hemen Bertizko turismo bulegoa hemen dagoela eta
baita zuen produktuak eta saltzeko. Bai, hoxe. Berez, gusten da handiz, egurrez egindako gauzak eta batez ere hainbat gauz bertako produktuak ere, ezta? Hor gusten ditut hor baita erreximentak, mermeladak edo pateak eta guzti. Nafarroa osoko elikagaiak ditugu, saiatzen geha beti zonaldekoari garrantziago gehiago moten, baina adibidez ez dakite piperra ablitasetik ekartzen ditugu, baina zonaldeko sagardoa, likorrak, mermeladak, txokolatia eta bar ditugu. Eta gutxi gora bera, zenbat artisau lan egiten dute hemen zonaldean? Hemen zonaldean, hainbertze daude, dendara lanak ekarri dituztenak izango dire 5 edo 6 izango dire. 6 bertako artisau bat direnak, eta bertan ere beren produktuak eta saltzen dituztenak. Bai, hoxe. Eta gutxi gora bera, zer da, batez ere turistak etorriko dira, ezta? Hemen turismo bulegoa hemen dagoenez, batez ere turistak etorriko dira. Eta, turisten dako, adibidez, zer da beraiek ze produktuak edo ze gauzak dire beraiek interes gehiago sortzen dituztenak edo... Alde batetik nire ustez dago elikagaia hartzen duena, gero dago ere souvenir txiki hartzen duena, edo sorgin txiki bat, edo imanen bat, eta gero ja dago beste bezero bat edo ja artisautza bilatzen duela. Batez ere kaikuak eta zuorlana bilatzen dute. Bai ez, kaikuak eta betire gainera lotura zuzena daukate baita bertako kulturarekin, landa eremuarekin, eta hori noski ere baita gainera kaikuan eko gauz berezia da, ezta? Bakalako forma gaur egun arras modernoa irudi duena. Bai. Beti nik igual bastan aldetik daude eta kaikuari buruz entzuten dute eta ja horren bila etortzen dire, bai. Mila esker, Itziar. Bale, zuei. Aio. Oieregiko herrian, Reparazeako jauregia eta baita Erdi Aroko zubia aurkitzen dugu. Badirudi, garai batean, 18. mendeko jauregia dagoen lekuan, gaztelu bat zegoen eta gaztelu hau zubia gordetzen zuen. Eta hementxe, Reparazeko zubian bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.